Kaixo zinemazale guztioi, aurrera goaz zinemaldian. Eta gaur egun berezia da Euskal Zinemarentzat. Euskal Zinemaren gala ospatuko da eta bertan Agurretxe beste filma estreinatuko dute. Film horretako bi zuzendariak gurean izanen ditugu gaur, Asier Altuna eta Telmo Esnal. Eta bestetik, Jon de Sosa zinemagilea ere bertan izanen dugu, Leyenda Dorada film laburraren zuzendaria. Zurriolako butaka saioa duzue hau, astera goaz. Aurreratu dizu egun bezala, gaur Agurretxe beste filma estreinatuko da Euskal Zinemaren galan, eta hementxe ditugu bi zuzendariak, Asier Altuna, Telmo Esnal, barrez zatozte, gogotxu zatozte. Bai, goga ondixea dauko ja pelikula erakusteko jendia, eta, bueno, gaurko proizioan ikusten festa handi bat izango dela, ez? Baita horre Txepe ez, Jose Maria Lara Txepe omentzen dute, eta, bueno, politia, justo egun hortan, estreno egunean, inbeste lagundu digun produktorea berakin hasi ginean, eta hori dana egiten du, nik uste gaurko festa hori berezia izatea, ez? Badut irudipena luzatu eginen dela. Eduki asko ditu luzatzeko festak. Seguruena, gero festa egongo da gainea, osea que... egia da, bera komentatu duna eta oso polita da, gutako asko, ez gu bakarrik, gutako asko pelikulan parte hartu dutenak, etxe beste pelikulan, berarekin hasi ginen, laburmetraiak egiten, eta pertsonai oso berezia da Euskal Zinean, eta haupatxe besteren ekoizle izan zan baitare, eta nolabait borobiltzen du, ez? 14 urte hasi ginen lehenengo luzemetraia egin genuen, haupatxe beste, 14 urte beranduago izan du aukera berriz ere egiteko pelikula berri bat famili berdin horrekin, eta egun berean, estrenatzen den egun berean, berari saria emate zaio. Ordan ikusten egun polita dela, bukaerako parranda polita izateko baita ere. Bihar galdetu beharko nizuek ea zer moduz, baina bueno, lantaldeak ikusi aldu? Agurretxe beste? Bai, egin genuen duela pare bat egun pase bat. Egia da, lantalde gehienak ezagutzen zuela gidoia eta sorpresarik ez dagoela. Eta gozatu zuten, pelikula ikusten, eta bide batez sartu genuen sekula, ez eretzekien jendea, eta gozatu zuten, eta harrera nahiko ona izan zuen pelikulak, eta horrek pixka lasaitzen zaitu. Baina, bueno, gaur ikusiko dugu. Komedia dan edo ez dan. Hau bai dela komedia, zuekin eginen dudana. Ez, baina azkenean ez da komedia, zein dezu komedia bat, bueno, komedia izangoa parriten bau jendea, ze bestela ez da komedia, orduan gaur ikusiko dugu hori pixkat ez. Hau patxe beste duela 14 urte zinemaldian estreinatu zen, eta orain ere zinemaldian, Agurretxe beste 14 urte eta gero zuek esan bezala. Hori ere, Bueno, nik oroipen oso politxa dazkat. Hori galdetan, a ber, bota. Gure lehen pelikula zan, bueno, horre guretzako izan zan tentsio askoko proiektua, zer, bueno, lehen largoa bere pixua daka ez, eta estrenua izan zan oso politxa, oso urdurik genden, oso gaztetxoa ginean, da urdurik genden. Ez esan. Eta gero, bueno, oso politxa izan zen, irabazi genula publiko ikusle gaztearen saria, eta gogoratzen dut oso egun polit bezala Angelika Houstonek eman zigunean saria, eta gu hartu gain duen hola eta argazki egiteko eta ginen oso barro. Bagoitzalde bat egiko da. Oroitzapen honak dituzu orduan. Bai. Ondo pasatzen genuen garai hartan. Eta orain ere bai. Bale. Orain ere bai. Euskal Zinemagintzat mugarri bat izan zen, hau patxe beste, zuentzat zinemagile bezala, sortzaile bezala zer suposatu du horrek? Hori, azkenean laburmetraiak egitetik gentozen, eta lehen aukera luzemetrai bat iteko, lehen aukera esateko gai ginela, zinea egiteko, eta suposatzen izan duna da, zineaz bizitzeko aukera eman digu horrek, eta bizi bat eraikitzeko, horren inguruan. Tartean, egin dituzue elkarrekin lanak ere bai, egin dituzue bakarka ere bai, Agurretxe beste lan hau nola joan da? Bueno, azkenean berriz ere elkartu gaitu, baina nik izan ez gehala inoiz oso separatua ibiliztare. Ez dakizu ere. Bueno. Eta izan da, bueltatu, ez dakit,
Ba, ez dakit, ondo konpontzen gea, orduan, ez dakit, ez da esfuerzo handirik egin behar elkarrekin lan egiteko, orduan oso natural bezala, berriz ere, elkarrekin zaude, ni goratzez bere garaian okerragoa zala bakarka egin genuen lehenengo pelikula behitze zinula hola aldamenea, eta ez zehola inor da erabaki guztiak zure haziala, ez? Orduan, bueltatzera, elkarrekin egitera, naturaltasunez, elkarrekin hasi ginen. Gero, horretaz aparte, gu elkarrekin lan egitez aparte, lantalde osoak errepikatzen du, ez? Egia da. Aktoreak, aktore principalaz aparte, bigarren mailako aktore pilo bat, gure aurreko lanetan, lanen parte hartu dutenak izan dira. Azkenean, dalako pari bat bezala, egite digutena pelikula hau egitea, eta nahi ginen konpartitu hori, denon artean, lagun artean egin pelikula, giro oso honian egin dugu, eta batez be, somatzen gendun ere, eskarmentua gehiago geunkagula, hau indala 10 urte baino, eta departamentu guztitan, eta gu ere sentitu geha askoz libreago, eta osoz lotxagabeago, erabakiak hartzerako orduan, Lotxagabe, zentzu honean. Zentzu honean ulertu dugu denok, lasai. Gero, beste aldaketa bat, oraingoan, Agurretxe beste, Irusoin ekoiztetxeak egindako enkargu bat izan dela, ez? Kasu honetan, finantziazio aldetik, arazo gutxiago. Arazoak finantziazioak beti daude. Beti daude, bai. Baina egia da, ideia beraiena izan zala, baina baitare, 10 urte pasatzea zian hau patxe bestetik, eta esan zirten, zeirutzaizue gaur egun egingo bagenuke, eta grazia egin zigun, erakarri zigun, eta oso libre izan geha kontatzeko gun nahi genuena, utzi gaituzte, venga, eman da segi, eta azkenean, enkargua da alde hortatik, baina, nahi deu nahi izan deu, normalean egiten dugun bezalaxe. Gero, beste lagun bat izan duzue, Gidoi Gintzan, Nagore Aranburu egonda zuekin batera. Nagorek ze ekarpen egin dio? Nagore brinkolan elkarrekin idatzi genduen Gidoia, aparte oso laguna da, zorkin laratzen ere elkarrekin, da, gero, aktore zabezela ere parte hartu du baiten moren pelikuletan, eta, berakin ze eman zigun, gu Gidoia idaztenko garaia tokau zanean, Telmo Zeuan dantzak inaztuta, ni amamaren oraindik, emanun mundu osotik, emanun bidai luze horren oraindik, Neuskan Zinemaldiko gonbidapenak, eta, eman zigun, konfiantza, gutaz aparte norbait Gidoian lanean zegoen konfiantza hori, ez. Eta, oso ondo moldatu geha, berezia izan da idazteko era, eta ondo. Azkenean hor gertatzen da, bakarrik idaztea komedia oso komplikatu da, ez? Oso absurdoa da zu bakarrik horparre zeiten, oparre inaraztea zeure buruari ordenagailu baten aurrean. Orduan, bera alde batetik zebilen, ni bestetik, eta behar genuen pertsona bat laguntzeko, ez? Bai nik aldunen edo behar galtzunen, da hola ibiligia. Joste lanak egin ditu Nagorek. Denetik, batzutan erekin egin du lana, bestetan berarekin, eta ja bukaeran ja 3 elkarrekin, eta aurretik, 3 elkartze ginean, hemendik joko, hemendik, baina gero zenek aldu, zein da hon, zein ez da hon. Ongi etorria izan da Nagoreren aportatzea orduan. Beti izan da. Beti. Bada pertsonai bat, Agurretxe besten, Elena Iruretarena, Maria Luisak, kriston pixua du oraingoan. Bai, emakumeen garaia da. Eta, azkenean pelikula honetan egin duna da, pixkat izlatu ze gertatzen nahi dan gaurko egoeran, ez? Patrizio alkate bezala bukatu zuen hau patxe beste, eta ziginan engideakin bazen, alkate izango da, ze gertatzen nahi da gure inguruan hori begiratu pixkat, eta egin nahi izan duguna da, pixkat bat jarri, situazio egoera larri baten, baina kontuan eukita eta gaur egun empoderamentuaren pilpilan dago, emakumeen papelari pilpilan dago, eta beti pentsatu izan dugu, hobeto egongo litzatekela mundua emakume egongo balira gidatzen, eta hori da Maria Luisakin egin nahi izan duguna. Pisua daka eta gainera oso ondo egiten du. Horregatik, bai.
Bai, oso egiten du pertsonai bezala, egiten duena onerako egiten du beti, Asier, Bergaran. Bai Aupatxo beste, bai Agurretxe beste, horrek ere zuretzat zer esan bereziren bat izanen du, edo ez? Bai, hombre, herrixan Horregatik. rodatzea polita da, ez? Bueno, hori ja Aupatxo bestek markatu zuen, ez? Han grabo ginuan herri egokisa zarako, egokiena, egia da, neri pixkat lotza pixkat ematezia da nire herria rodatzea. Bai, batzutan ematen du, Eta ez da, saiatu etxean nintzen jokatzeak. kanpora joan da lokalizatzen ez dakit nun da, baina azkenean Bergarara. Bai, ibili ginen herri asko bilatzen da Bergara ematen zuen, eman bertzun, ez dakit, irudi hori ez. Berriz be, herrixan jarrera izan da izugarri polita, bai udaletxe aldetik, herriko banda, bolkatu da gure pelikulan, pare bat pieza eurak jotzen dituzte gainera, pelikularen banda sonorako pare bat pieza, eta gero jaten eman ziguten izugarri ondo, hartatxe elkartean, eta alde hortatik, bai, karinua, somatzen da, polita izango da, bihar jungoa bertara aurkestera pelikula, bihar estrainatuko da Bergaran. Eskertzeko modu polita. Eta, hori da, gure nahia da hori, eskerrak emoti harrizai, ez? Gero, lehen aipatu duzue oso ongi portatu dela aktore lantalde guztia. Bai. Seguro? Bai. Bai, zerbait gertatu da? Agian Ramon Agirrerekin zerbait ere, lesio txikiren bat, edo... Etzan deus ere gertatu? Rodajean ez. Personajea kojoa da. Bai. Horta zaizea. Hor utziko dugu, ezin dugu besterik esan orduan. Bueno, errena gizona. Vale, ostiralean estreinatuko da, Areto Komertzialetan, ez? Ez dakit baden norbait Aupatxo beste ikusi ez duenik, baina balego Agurretxe beste ikustera baldin badoa, berdin gozatuko du? Nik uste baietz, eta asmoa gaina hori zan, egitea pelikula bat bere hortan ulergarria zena, baina ikusi badezu aurrekoa, makinuz josita dago, eta ja ezagutzen dituzu hobeto pertsonaiak, eta agian erretzagoela emango zaitu, baina asmoa beti izan egin martzela pelikula bat Aupatxo beste ikusi dunan entzat, eta ikusi ez dunan entzat ere, ez? Eta alde hortatik, ez dakit asmatu duen, baina nik uste jarraitu daitekela inolako arazoi gabe. Ikusi badezu, kinu askoz gehiago daude eta irrifar gehiago ingo ezu momentu konkretu batzutan. Pitxitxi ezagutzen badezu, pelikula honetan ez dauka aurrekoaren garrantzia, baina hor dago, kinua da eta nolako gauzatxoak. Aupatxo beste, Agurretxe beste, hirugarrenik bai? Aurre gaizki gatu alda. Ez. Ez dakigu. Asmorik ez. Mendik 14 urtea igual, esaten maigute eta auskalo. Ez, printzipioz ez dago ez. Zu Asier orain momentu honetan beste lan batekin zabiltza, Karmelerekin, ez? Badu Venezuelakin eta zer ikusirik, loturarik edo zer esan diezagukezu? Hori da eskuartean datkaten lanetako bat. Ointxe bertan... Lanetako bat? Bai, porque nabile Juan Maria Arzaki buruz dokumental bat bukatzen, montajea ia aurreko astean bukatu neban, oin pixkate ikutua geratzen dira, soinua, postprodukzioa eta hola. Eta, gero Karmele proiektua aukeratu izan da koprodukzio foroan, baina, da proiektu bat oso berde dagona, ez? Oraindik, tratamendua ideoik ere ez dakagu, baina bai, dago Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko orduak liburuan eleberrian oinarrituta, eta horre kontatzen da Ondarruko familia baten historia, gerra garaian herritik bota zituztenak, eta Parisen lehenengo esiliatu zian, da gero Venezuelan eukizaben bigarren esilio hori ez, eta nola koprodukzio foro hortan beste bide lagun batzuk bilatzeko aukera dagoen Ego Amerikakoak. Ikusiko dugu orduan, ez? Aber ze gertatzen den, danaiko pelikula potoloa oso berde dago, eta nik historian sinisten do, baina lan asko daukagu ondion aurretik. Telmo, zu iaz hemen izan zintugun, Zurriolako butakan, dantza filma hitz egiten, eta jaso duzuela beste sari bat ere, bai? Eza saria oraingoan? Bai, posik, ez. Ibilbide luzea du oraindik? Bai, hor jarraitzen du.
hemendik kanpo ikusten nahi da, gaur egun iparralde eta Frantzia osoan ematen nahi da pelikula, eta gustora daude banatzaileak, eta ondo, beste bide batzuk egiten nahi da, urrian bagoaz berriz ere Argentinara, ruta bat egitea Euskal Etxetatik, eta hori da beste opari mota bat, ez? Aukera hori eukitzea, diaspora osoan aurkestea juteko pelikula, ez? Noski. Lehen aipatu duzu, Asier, Brinkolan ere aritu zinetela, nagorekin batera, eta Euskal Telesailak eta non daude? Hori galdera oso ona da. Erantzuna behar dut, nik galdera bota dut. Nik ere galdetuko nuke, nun da, baina ez daukat erantzunik, nik horrena ez. Nik uste dute penagarrisa dela, porque telebista azkenean beti izan da, bai guretzat, gidoilariontzat, zuzendariontzat, bai aktoreentzat, zenolako kantera, ikaslekua, eta alde horretatik, pena handisa da, porque guk momenturo zine egiten dugunok, behar ditugu aurpegi berriak, eta jendia, oitxuta, antzestera, eta geratzen da, ni batez, somatzen dut, aktore munduarekin, lehen hobeto geunden, horre generazio belaundia handi bat egon zen telebistan eskarmentatua, eta horiek dira gure referentziak, ez? Eskatu beharko diegu agian erakunde publikoei eta apustu sendoago bat guzti honen? Bai, eskatu behar da. Azkenean telebista izan beharko luke sektore guztiaren epizentro edo, ez? Eta lehen esate inuna, non trebatzen da jendea, telebistan espada. Baina bai tekniko bezala eta aktore bezala, eta hori galtzen badezu, nola baite mosten da katea, ez? Nondik aterako dira aktore berrik, tekniko berrik. Eskoletatik bakarrik ez dira atako. Langabezia handia dago sektorean orokorrean, ez aktorea bezala, eza? Eta badaude proiektua beti urtero entratzen, hasiko diala proiektu bat eta gero geratzen da, orduan zerbait gertatzen nahi da hor, nik ezakitena eta ezin dut baloratu, baina egia da utxune handi badola. Gaur Agurretxe besteren eguna dugu, estrainatuko da, ez horregatik buelta eman nahi diot, suposatzen dut komunikabidekin eta izanen dituzuela elkarrizketa pila bat, komunikabidekin zer moduz? Ongi portatzen gara? Bai. Gu sei gaude hemen, kontuz, sei edabide gaude. Ondo portatzeate eta harreman ona daukau niri gertatzen da, eta zure pertsona da, gustago nagola kamara horren beste aldean, aurrean baino. Eroso ikusten zaitu dut? Lotxagabetu ingalako, baina lez aurreko zentzuan, guaingo zentzuan. Ia oitzen nahi geha, 14 urte pasadia lehenengo aldetik eta eskarmentu pixkate bat daukau ontan, baina beti ere olako egunak iristen dianen kostatzen zait jeikitzea alare. Nik eskertzen dizut jeikit. Berdezu eta egiten dugu, baina erosoago nabil atzian, hori dudik ez da. Baduzu hola xelebrekerin bat edo, ze denek etzaituzte gu ezagutuko? Edo bai? Ez dute ezer esan nahi, baina nik badakit askotan gertatzen zaizkiela gauza xelebreak. Bai edo ez? Konfunditzen gaitu uste, agian. Ez dakit konfunditu edo izenak aldrebez bota eta... Nola, Asier Esnal... Telmo Altuna... Bai. Eta Telmo galdera bat ingo dizuz zuri eta mikroa berari jarri eta holakoak pasatzen zaizkigu. Baina igual nahi egiten dizuete humoriarekin relazionatzeko edo. Igual hori da. Ez dakit, hor utziko du. Asier, gero beste kontutxo bat. Atzo egon zinen, Iruinak dokumentalaren estrainoan egon zinen. Zer moduz? Junitzen bildur askokin. Bai? Bakizuzatik, dokumentala berez da iparraldeko ikasle gazte batzuk, zineko tailer bat egiten dute. Atzo, izan ziren gurekin horietako bi, Ekaitz Etxamendi eta Joana Dualde izan genituen. Hori da, eta bertan bukatzen dute, dago Loik kamera batekin, grabatzen prozesu guztiri. Eta niri konbidatu zidan Loikek jutera, bi ordutako tailer txiki bat ematera, edo, behintzet irakurri euren gidoia, eta iritzia ematera, eta pixkat aditu bezala edo, gonbidatu nien. Hori gertatu zen ez dakit noiz, nahi memoria oso txarra daka, eta... Bagarabi. Zerbait dine bana aspaldi, ez? Eta aurrekoan iparraldian estrenatu zaben, baina nik ezin izan eban jun,
Eta ez nekin zinemaldian zegoela, orduan, de repente, topo nintzen lokiekin, gardakau aurkezpena, eta orduan, bueno, de repente, junbian nintzen, ez? Eta jun nintzen da esaten, ze esan nitunan. Bazindu ezen beldur horrekin. Bai, eta, bueno, gisa da, berak kariño askokin montatu zula pelikula, eta bueno, parte oso, baina bai nago pixkate gurra ematen. Bai? Bai. Bueno, badakizu hortik, gero, laburmetrai bat atera zela, bai. Ito. Ikusi nun, atzokapian, pelikula atzo esan ziguten, bi parte hartzaileek esan ziguten, galdetu jozu Hasierri, ikusi duen edo ikusteko intentziorik daukan. Atzo Gabian dago interneten, kanal duden bertan dago sarean, eta Gabian lehenengo gauza ikusi neban, hori izan zen, da ondo. Ondo, bale, ondo. Bueno, bukatuko dugu, gonbitea eginen dugu, 27tik aurrera ere, areto komertzialetan badela Agur Etxebeste, baduzue eskertza berezirik edo zerbait gehitzerik edo? Momentua duzue, zinea juteko. Gonbitea orduan, zinea jun. Gonbitea zinea juteko jendeari, eta nik uste ondo pasako gula jendeak, eta merezi dula. Gio telebistan jarriko urtero, hau Etxebeste bezala, baina jun zinea. Baina zinea, pantalla hondian, ez da. Eta taldean ikusteko bai, lagunekin, hori da. Barre pixkaditea. Barre pixkatea. Bueno, Agur Etxebesterekin bukatuko dugu, eskerrik asko hemen izateagatik, benetan, bikote. Zuei, eskaintzegatik. Kosta egiten zaizula jaikitzea esan duzu, baina nik eskertzaizut etorri izana. Eta Agur Etxebesterekin jarraituko dugu. Jarraian, hasiera batean, Aupa Etxebesterekin ere ekoizletako bat izan zen Irusoin ekoiztetxeko Iñaki Gomez, eta oraingoan ekoizle nagusia izan da, Agur Etxebesten, berarekin elkarrizketa bat izan dugu, onatx. Zine egitea zaila da. Nire esperientziagatik eta nire iritzian zailena zine egiteko dirua lortzea da. Baina egitea zaila izan da, zorionez, izugarri goi mailako profesionalak dauzkagu, bai arlo artistikoan eta bai teknikoan. Frogatu dugun bezala azkeneko urte hauetan Moriartiko lagunekin eta beste hainbat ekoizleek ere egin dituzten eskaintzekin. Gero, ikuspegi teknikoa eta artistikoa berme osoa eskaintzen dizu. Noski beti zuzendarien esku dago, zuzendariak dira ere hor beraien zigilua jartzen dutenak lanetan, ez? Baina talde osorik gabe ezin da egin, orduan aktoreak eta teknikari guztiak dira beharrezkoak, baina zorionez Euskal Herrian ikaragarri goi mailako profesionalak dauzkagu. Eta hori ja ez da zaila. Zaila dena da, gero hori saltzea. Niretzat bi prozesuen, bi mutur horiek dira zailenak. Finantzak eta lortzea, dirua lortzea, pelikula egin ahal izateko, eta gero hori errentagarri egiteko, sarrerak saltzea. Hemen ia beti zerotik hastentzea. Zerotik eta ikaragarrizko zailtasunekin. Eta gero euskerazko proposamenak direnean, asko zailagoa zen, noski. Garbi daukagu euskaldunok gure merkatua oso txikia dela, eta ez da berdin euskeraz ekoiztea, edo gazteleraz ekoiztea, edo ingelesez ekoiztea. Orduan oso merkatu txiki batera zuzenduta zoaz, orduan aurrekontua ikaragarri zaindu behar dezu, zein arazo txiki aurrekontuan gero ez dezu rekuperatuko, zeren azkenean ikaragarrizko arrakasta edukiko bagenu ere, inor ez da beratxengo. Margenak dira minimoak, dana ondo joan da. Eta istripua beti hor dago, zail. Niretzat izan zen lehenengo pelikula, irudi errealeko pelikula. Oso esperientzia niretzat interesgarria eta ikaragarri jasi nuen, hain zuzen ja eskarmentua zuen talde oso potentea genuelako, ez? Txepetik hasi eta zuzendariak, Telmo eta Kixirentzat ere beraien lehenengo luzea izan zen. Ordura arte bakarrik laburrak egin zituzten. Ekipo teknikoko kide guztiak eta artistikokoak eta horiek ja bazuten eskarmentua. Eta, nik oso oroipen politak dauzkat, oso ondo funtzionatu zulako giroak, lantaldeak ikaragarri ondo lan egin zuen, eta jende asko inplikatu zen lana ahalik eta txugunen egiteko. Egin genuen plato lanak egin zituen Pasai San Pedroan zegoen frigorifiko uztu hutsa zegoen batek. Ondo atera zen dena. Niretzat azpimarragarriena behar bada izango litzateke pelikula izan zela, nik uste euskaldun gehienek edo euskaldun askok behintzat lehenengo aldiz zinemaretoetan euskeraz ikusteko aukera eskaini zien lan bat, ez?
Eta niretzat hori oso handia izan zen. Eta gero horrekin batera, egia esan oso polita izan zen ikustea zinemaretoetan ilarak zeudela. Garai haietan gaina gogoratzen dut, hemen Donostiko zinemaretoetako nagusiek eta esaten zigutela torrente baino takila hobea egin zuela Donostian. Egin genituen lehenengo paseola pribatuetan eta ikusten genuen jendeak parra handia egiten zuela. Eta, itxaropana genuen, baina ez genuen zerrekin alderatzeko daturik. Enpresan, produktoran irusoinen beti ateratzen zen gai bat zen, Telmo eta Kixikin egoten ginenean ere ateratzen genuen aukera bat zen. Eta egon ziren urte batzuk, benetan serioago pentsatzen hasi ginenak, eta azkenean Telmo eta Kixik ere beste beraien proiektuekin tarte bat aurkitu zutenean, lortu genuen proiektuan sartzea. Bigarren bat, esaten duzu Kontxo, ia lehenengoaren, betik eskatzen dizu jendeak norainoko espektatibak edukiko ditun. Ni lasai nago zen pelikula ziur nago ikaragarri gustatuko dela, baina hau lanbide hau oso zaila da, zen konpetentzia izugarria da, eta momentu hortan, egun horietan, edukiko dituzu beste proposamen oso potente batzuk ere leku berean eskaintzen direnak, eta orduan ez dakizu jendea ze aretora sartzeko aukera egingo duen. Itxaropena badaukagu eta dudarik gabe gure helburua izango da hau beste txikia uzta. Baina gustorago geratuko nintzateke, 70.000 ikusentzule egin ordez, 100.000 iritsiko balitz. Oso erresa da esatea eta oso zaila lortzea. Gaurko Euskal Zinemaren galan, Txepelara ekoizleari Zinemira saria emanen diote. Ezagutu dezagun nor den Txepelara. Jose Maria Lara, Madrilen jaio zen 1958an. 1985an hasi zuen zinemarekin harremana, foto finkoko eta kamera laguntzaileko zereginak betez, 16garrenean nahi danez, Zergatik Panpox, Adios Pequeña eta Ander eta Jul filmeta. Beste teknikari batzuekin batera, Euskal Teknikari Zinematografikoen elkartea sortu zuen. 1987an Jose Maria Lara PC ekoiztetxea sortu zuen eta hor hasi zen bere bidea urratzen ekoizlea aitzindari gisa. Hala, 1988an Lourdes Bañuelosen No Estamos ekoitzi zuen. Orotara, ekoitzi dituen 40 film laburretan lehena izan zen hura. 1990an Alfonso Arandiaren lehen filmean ekoizle elkartu, ekoizle exekutibo eta kamera laguntzaile gisa aritu zen. El Anónimo Vaya Papelón zen pelikula. 1993an Arantxa Lazkanoren Urte Ilunak filma ekoitzi zuen Euskal Mediarekin batera. Urte Ilunak zinemaldiko Zabaltegi sailean estreinatu zuten. 1994an Elena Tabernaren Alsasua, 1996 filmaz gain, Justino, un asesino de la tercera edad ekoitzi zuen. Ramon Barearekin elkarlanean egin zituen gero Adios Tobi Adios eta Muerto de Amor film laburrak. Eta Bareak zuzendatako Bil film luzeak ere ekoitzi zituen. Pecata Minuta eta El Coche de Pedales. Que te lo pide un amigo. Si sabes que van a ser 4 días. Harreman luzea izan du Larak, Asier Altunarekin eta Telmo Esnalekin. Txotx, Berrogei ezetz, Topeka eta Sarean film laburrez gain, bi zuzendariek alboan izan zuten haien lehen film luzea zuzentzeari ekin ziotenean. Aupa Etxebeste. Film horrek 2005an Gazteriaren saria irabazi zuen Donostiako zinemaldian. Eta zuzendari berri honenaren Goya sarirako hautagaitza lortu zuten. Daniel Kalparsororen hastapenak ere babestu zituen eta arekin lehiatu zen Veneziako sail ofizialean A Ciegas filmarekin 1997an. Mercedes Alvarezentzat El Viento Africano film laburra eta El Cielo Gira sormenezko dokumental arrakastatsua ekoitzi zituen,
Era berean ekoizle lanak bete zituen Fidel Corderok zuzendutako La fabulosa historia de Diego Marín filmean. Aurrez aipatutako filmez gain, Larak ekoitzitako beste lan asko eman ditu zinemaldiak. Arantza Ibarraren eta Alfonso Arandiaren Zigortzaileak eta Alberto Gorritiberearen Harria euskarazko filmak, besteak beste. Larak 10 urtez Fizi zuzendu zuen, haur eta gazte nazioarteko zinemaren Madrilgo jaialdia. Euskal zinemaren galan emango diote gaur zinemirasaria Txepelarari bere ibilbideari aitortza gisa. Zabaltegi sailean Leyenda Dorada film laburra estreinatu zuten atzo eta Kimua katalogoan aukeratua izan da baita ere. Bi zuzendaritako bat dugu hemen gurekin, Jon de Sousa. Kaixo. Arratsaldeon, zer moduz? Oso ondo. Ongi, zer moduz joan zen atzoko estreinaldia? Bueno, atzoko estreinaldia oso ondo joan zen. Bai. Eta froga da, ordu erdi berandu iritsi nahi zela. Bueno, baina hemen zaude. Karo, gauza da estrainatu zela eta gaua luzatu egin zela, ezta? Pixka bat bai, Bueno, bukara baina- arte geratu ginen. Gustora? Oso. Bai. Bai. Zinemaldian zauden lehenengo aldia da? Ez, bigarren aldia da, lehenengo Bai. aldia aztek 2016an izan zen, eta teknikari bezala etorri Aha. nintzen, eta orain zuzendari bezala bai, lehenengo aldia da. Vale, Leyenda Dorada, igerileku batean, Bai. ideia nondik sortzen da? Bueno, hori da, gustatu zaigun, mirari bat, badaude, elizetan eta horrela, pinturas ex voto, izena daukaten, ez dakit nola esan, baina margolan batzuk. Eta hor, azaltzen da, mirari, norbaitek, behar bada... Gerturatu mikroa, sendatu, gaitz batetik sendatu bada, Bai. Gero eskerrak emateko zerbait margotzen du eta elizan jartzen du. Ara. Eta guk nahi genuen horrelako zerbait egin, baina zinean. Aha. Eta horregatik azaltzen dugu mirari antzeko zerbait igerlekoan, eta, hau da azaltzeko modua, gure azaltzeko modua. Eta zuek zer lortu nahi duzue orduan ikuslearengan honekin? Bueno, guk nahi genuena zen arratsalde normal bat azaltzea, baina arratsalde horretan elementu batzuk, zientzia fikzio elementu batzuk sartzea eta simbolismo kristiano pixkat ere sartzea. Aha. Eta biak eraberdinean azaltzea, berda. Osa, como zientzia fikzio eta simbolismo kristiano berdina balira bezala. Bale. Igerileku batean gertatzen da guztia, non dago igerileku hori, jo? Igerleku hori dago Montantxe zen, nire amaren jaioterrian. Vale. Nik, oso oroipen... Hori non dago? Cáceresen, Cáceresen. Extremaduran. Bai, eta nik oroipen oso politak dauzkat nire haurtzarotik. Bai. Eta horrela joan ginen, ikustra lehenengo aldiz oporretan, eta gero ja, filma egitera. Ari zarete dena igerileku batean grabatzen, Bai. suposatzen dut momentu divertigarriak Bai, gertatuko zirela. Bai, Ez dakite aukera bintzat? Zorionez, denbora geneukan, eta oso mantsoa izan zen filmazioa, eta ondo pasa genuen. Ez dago ez erazaltzeko oso divertigarria, baina, paella jan genuen, eta oso ritmo lasaian egin genuen. Bueno, Bai. lasai eta gustora egindako lana orduan. Bai. Esan dugu, Kimuak katalogoan aukeratua izan dela, hori Bai. sari bat da ere, bai, ez? Bai, hori oso polita da, oso harro gaude, lehengo egunean ikusi genituen hautatutako 7 laburmetraiak, Bai. eta oso aukera ona egin dute, uste dugu da kalitatea handia dagoela, eta guretzak parte hartzea oso polita da. Eta gainera zabaltegi sailean. Bai. Aurten, laburmetrai honekin ondo joaten ari da, lehenengo estreinua izan zen Berlinalen, eta gero oso, nola esan da, aceptación, como... Onarpena, bai. Onarpena, polita eduki du. Eta bidaiatzen ari gara laburmetraiarekin, eta oso ondo. Aipatu dut, zuzarela zuzendarietako bat, Bai. Txemarekin batera, Txema García Dibarrarekin batera. Bai. Baduzue beste lanen bat edo proiekturen bat elkarrekin orain? Bai, Txema, gidoi bat idatzi du,
Bai. Eta oso ondo doan proiektu batean lan egiten ari gara. Espiritu Sagrado izena du, guk ekoizleak gera, nire leiretanik. Bai. Eta, Alicanteko ekoizpen enpresa batekin batera egingo dugu. Vale. Eta, uste dugu urren urtean, aste santuan hasiko garela filmatzen. Bueno, orduan badaukazue, aurrera begira ere badaukazue. Bai. Oso ongi. Zinemaldia gozatuz. Eskerrik asko. Ikusten zaitut gogotsu zaudela zinemaldian, ez? Gaur pixkat kaput nago, baina, bai. Eskerrik asko Jon gurean izateatik eta gozatu zinemaldian. Vale, eskerrik asko zuei. Film labur batetik beste film labur batera joanen gara, hau ere Kimua katalogoan onartua izan dena, eta Ainhoa Gutierrez del Pozok egindakoa, Hartza film laburra da, eta Ainhoarekin berarekin elkarrizketatxo bat izan dugu. Entzun. Ainhoa naiz, Donostian jaio nintzen, 25 urte ditut orain, eta arte ederrak ikasi nituen, handikan pixkat antropologia bizualera nintzen hurbiltzen eta dokumentalera, eta momentu honetan Argentinan nago, Buenos Airesen, bertan master bat egiten zinema dokumentalekoa. Arte ederrak oso eremu zabala hartzen du, ez? Eta nahiko pinturarekin hasi nintzen eta bideoarekin pixka bat, baina hor gertatu zen Mexikora jo nintzenean izan zen, Ayotzinapako 53 desagertuen asuntoarekin eta goatzen naiz, nagoela pintura klase baten eta kanpoan zegoen horren inguruko asanblada bat, eta egun hortan nintzen jun asanbladara, baina hor sentitu nun kriston gatazka, ez? Nola nintzen margotzen loreak eta kanpoan zea gertatzen. Eta sentitu nuen beste toki batetik jo behar nuela sorkuntza eta errealitatean gertatzen ziren gauza lotzeko eta pixka bat hortikan. Hainbeste gauzetan gaude hemen sartuak Euskal Herrian, behar nuela momentu baten isolamendu zinematografiko bat, edo horrelako zerbait, ez? Orduan, erabaki nunara joatea, 2 urteko masterra da, eta izaten ari da oso potentea zineman eta referentzia mundu hori zabaltzeko, ere elkartzeko beste zinemazale eta dokumentalzale batzuekin, eta hori oso aberatsa alde hortatik. Medvedek proiektua da oantxe Kimuaken aurkeztu behar dugun laburmetraia, Erronkari barrean dago grabatua, eta bertan sartu dituzten hartz batzuen eta bertako biztanleen inguruko harremanaren lan bat da. Gogatzen naiz, 2004an, nik 10 urte nitula, iritsi ginen gurasoekin Izabara mendiz, eta mendi buelta bat ematen, eta bertan ari ziren bilatzen jendeak astinean Armendarizen Obaba grabatzeko Izaban. Eta, batzen naiz ni amari esaten amanik hor, nahet parte hartu, batean nahet pelikulan, eta baina gu Donostiarra ginen eta urruti bizi ginen ezin zen. Baina zehose geratu zen hor lotuta Izaba eta Obabaren artean. Orduan, gero Obabakoak irakurtzerakoan, niretzako paisaioek ziren Izabakoak, eta zerbait geratu zen bien artean. Orduan, Izabara hurbiltzean, lan hau egitera, nolabait lotuta zeuden bi gauzak. Eta, ikasieran, banekien Obabakoak ekin zehoz egin nahi nuela elkarlanean, baino, enekien oso ondo zein izango zen puntua. Hartza bazegoen, baina konturatu nintzen, hartzak nik pentsatu, baina asko zere erain gehiago zeukala momentu horretan, toki horretan, eta jende guztia zuen oso presente gaia, ni abeztuan iritsi nintzen, eta urrian ziren sartzekoak hartzak. Orduan, batean konektatu nuen, Camilo Lizardiren ipuinaren kontuarekin, eta hor, sortu zen zubia. Iritsi nintzen abuztuan, eta pixka landalana egitera, ikustera zer zenan egingo nuena edo nola planteatu. Eta, hartzaiekin egin nahi nuen zerbait, trasumantzietan egon nahi nuen, baina honekien oso ondo nola hartuko zuen ere bai jendea kanpotar bat, barruan, eta ez egia esan jendea oso preste agertu zen laguntzera, orduan izan ziren 5 edo 6 aldiz joan nintzen ni pixkat dena antolatzera, trasumantzietan ni bakarrik egon nintzen kamararekin, eta gero ekipoan egin genuen beste rodaje guztia, umeekin, herrian, eta hori ere 4 pertsona joan ginen ekipoan, ez gehiegi izateko ere, eta geroztik montaketa bakarrik egin nuen hasieran, gero laguntza izan nuen, eta ia urte bete izan da prozesu osoa, hasi nuenetik, postprodukzioa, eta nik uste dut, hasi nintzenean proiektu hau egiten, ez zela pixkat, goatzen naiz, iritsi nintzen lehenengo aldia Izabara, aterako etxetik eta denekin ezker eskuin, denekin nondik hasi, eta uste dut,
Claro, momentu horretan, zaude bakarrik zure sorkuntza prozesuan, zuk sinisten dezu hor badagoela zerbait, baina, momentu horretan zu bakarrik zaude hor, eta hor asko zuk behartu behar ezu zure ura esaten baiet, hemen badagoela zerbait eta jarraitzeko. Orduan, horrelako kimuak bezalako toki batean aukeratua izateak, niretzako da, beste norbaitek esate izula bainik ere sinisten dut zuk egin dezun proiektu honetan, orduan, alde hortatik laguntzen dizu sinisten egiten ari zenan horrek badoala nunbait. Uste oso garrantzitsua dela, batez ere ni bezalako zuzendari berriak hasierako gauza horietan guztietan laguntzeko, ez dakik gola oso ondo nola funtzionatzen duen festivalen munduak eta horre guztiak laguntza handia ematen dute horren. Jarraian bi bideo ikusteko aukera izanen dugu. Batetik, Kanaldudeko lagunek egiten diguten zinetika atala. Eta bestetik, gaurkoan Amaia Garzia blogariak egindako bideokritika. Arratsaldeon zinemazale guziek eta ongi etorri zinetikaren laugarren saiora. Gure laugarren egunarentzat Donostin, kursalen egonen gira eta ez ditu zabala zinemaldiaren sare sozialetaz okupatzen den pertsonarekin eginen dugu topo. Ikus dezagun zer duen guri egiteko. Eguerri hon, beraz, ez ditu zabala, hemen gira kursaleko sajeran zurekin. Esplikatzen diguzu pixkat zure lana zertan doan hemen zinemaldian? Bai, kaixo. Kontua da, sare sozialen atalean nagoela ni, 4 lagun gabiltza horretan, bat nagusia da, Blanka da, eta gero gaude Maili, Inigo eta ni. Eta, saiatzen gara pixka bat, sare sozialen bidez kontakizuna egiten ez, egunean zehar zinemaldian gertatzen den horren berri emateko. Eta, sare sozial bakoitzak badauka ez, bere publikoa eta bere jarraitzaileak, nabaritu dugu zinemaldia hasi den egun hauetan jarraitzaileak igo zaizkigula gainera. Eta azkenean saiatzen garena da hori ez, kontakizun bat egiten, zer gertatu den, zer gertatuko den, zer ari den gertatzen ez, askotan zuzeneko hori. Egiten dugu ia dena 3 hizkuntzetan, euskaraz, gazteleraz eta ingelesez. Saiatzen gara gehiena horrela egiten, eta gero bai batzuetan kontatzen dugunaren arabera, bai egiten dugu agian bakarrik euskaraz, edo bakarrik gaztelaniaz, kontatzen dugunaren arabera, ez? Uste dugu beraz, zinemaldi hori dela pixka bat horrelako makine jaldoi baten mundukoa. Zu hemen lanean zire urte osoan edo denbora bateko bakarrik kontratu zire edo nola pasatzen da? Bai, zinemaldiak dauzka langile asko, ni orain barrutik ezagutzen ari naiz lehenengo aldiz, eta langile asko daudenak bakarrikan data hauetan, 9 egun hauetan, edo data hauen bueltan. Urte osoan lan egiten dutenak azkenean ez dira inbeste. Adibidez, komunikazioko sare sozialen atalean esan dudan bezala 4 gaude, eta ni sartu naiz azken txanpan, 3 astetarako. Ikusten dugu, suposatzen dugu baduzula kristoin lana hementzuk 9 egun horietan. Alere, ukan duzu demora film baten ikusteko edo zehoiten ikusteko? Ba ez, lanean aritu naiz beti medioetan eta irutxuloko hitzan gainera, ditut 10 urte orain arte, eta kontakizuna egitea eta tokatu zaigu ez, eta aukera izan dugu filmen bat ikusteko. Baina orain bezala insartua sekula ez naiz egon eta zinezkoa da pelikulak guztia. Bai dakiguna da, gero zein kritikak eta jasotzen dituzten, beraz baditu jada fitxatua batzuk, ez bukatzen denean ikusteko eta horixe bai. Bikain, mil esker janitz, ez ditxu eta ara santzaun zinemaldiaren bukaera arte. Zinemaldi honetan, Elena Tabernaren azkeneko lana ikusteko aukera egon da, Barados pelikula, errefuxiatuen inguruko, Grezian daramatzaten egoera ikusteko
aukera dokumental honetan, eta egia esan aski interesgarria bere ikuspuntua, ez da sartzen, bera ez da sartzen, baizik eta errefuxiatuak dira protagonistak, beraien egoera nola kontatzen den oso modu naturalean ikusten da, eta bertako egoera zaila izanik ere, pelikula oso interesgarria egiten da, eta ulertu behar dugu zer nolako egoeratan, gerra desberdinetatik ateratzen dira, eta Grezian hori geldi daude, barados gaztera esan daetan den bezala, hor geldi daude Grezian, eta zinemira saia mintzat, ikuspuntu edo proposamen oso interesgarria izan da Elena Tabernaren azkeneko lana. Eta saile ofizialean, oraintxe bertan ikusi dut Pacificado, Brasilera eramaten gaitun pelikula da, zuzenean favela batean sartzen gara, eta gainera testu ingurua oso interesgarria da, Rioko 2016 urtean egon ziren kirol ekitaldi guztien ostean, nola polizia egon zen garai horretan favelen barruko biolentzia gelditu nahian, baina amaitzen denean dena, argiak itzali egiten dira, eta biolentzia berriro itzultzen da, poliziaren kontrola ere, polizia eta mafien arteko gerra berriro piztu egiten da, eta egia esan saile ofizialean, nik uste horrelako ikuspuntu eta horrelako gordintasun hau hain ondo kontatuta oso garrantzitsua dela, eta nik uste pelikula hau ez dakit saririk jasoko duen, baina behintzat oso ondo egina dago, eta egia esan oraintxe bertan ere atera naiz hori ikustetikan, eta hori egin ere egiten dit momentu honetan ere bai, orduan gomendagarria ere bai. Saioaren bukaerara iristen ari gara, eta egunero bezala, Urtzi Urkizu kazetaria izanen dugu gurekin, eta norbaitekin etorriko zen gaur ere. Kaixo, Urtzi, norekin etorri zara? Kaixo, bai, Arkaitz Kano idazlearekin, idazlea eta zinemazalea baita ere. Gogoratzen dugu duela urte batzuk zinema eta literaturan arteko saiakera ederra nola egin zuen, eta egunotan pelikulak ikusi eta ikusi dabil, eta gero idazten du zutabea, El Diario Vasco noski, eta irakurri dugunez, lehenengo pelikula batzuetan sua, literalki sua asko azaltzen ari da, ez da, Arkaitz? Bai, alaxe da, urtero izaten da gai bat, ez? Pelikula guztietan josten dena hola zoriak ala nahita edo, batzuetan txakurrak izaten dira, beste batzuetan ez dakit zer, eta aurten sua, ez? Ia zutabe guztiak piromania bat, piromania bi, piromania hiru izenburuarekin jartzeko moduan, kasik. Eta hoien artean, zen izan duzu hola bereziki gogoko? Gogoan hiltzatuta geratu zait, lehenbiziko eguneko bat, Emma izenekoa, Pablo Larrainena, ez? Ez dela pelikula perfektua, baina bai oso ausarta, eta egunek aurrera egin ala geratzen den hoietakoa, oihartzuna daukan hoietakoa, ez? Abiatzen da semaforo bat, sutan den semaforo batekin, oso irudi indartsua, eta hortik aurrera nahiko konbentzioen kontrako pelikula bat iruditu zitzaidan, ausarta. Eta atzo nire ustez orain arte ikusi dudan honena dena Oke Arde pelikula. Hortaz bukaeran gero itzingo dugu, eta ez dakit ikusi duzun Agur Etxebeste. Ikusi dut Agur Etxebeste, niretzat pozgarria izan da batez ere ikustea belaunaldi ezberdinetako jendea, hor elkarrekin lanean, eta batez ere baita ere ikustea guk ere egin dezakegula bigarren alde bat, bigarren parte bat. Horrez gain, aipa dezagun Agur Etxebesteren, ezaugarrietako bat ere da, asko hitz egiten dutela, Aupa Etxebesten ere asko hitz egiten zuten, ze udaberrian, zuk antolatuta, gozatu genuen goiz batean eta bakaleran, tailer batean, eta horren izenburua zen noizko Euskal Zine berritsua, eta behintzat Asier Altunak eta Telmosnalek bai Aupa Etxebesten duela 14 urte eta orain Agur Etxebesten behintzat aktorei dialogoa ematen diete, ez? Bai, alaxe da, nik asko maite ditut film erdi mutuak eta oso irudietan oinarrituak, baina iruditzen zai batzuetan sintoma bat ere izan daitekeela gure kasuan demagun denak direnean molde horretako pelikulak, eta horrek olako mesfidantza bat sortzen dit pentsatuz zer gertatzen da hemen, hizkuntzarekin daukagu arazoa, edo oso ona gara kontatzen zinema egiten da beraz ez dugu hitzik behar. Eta nire susmoa bada bietatik pixka bat, bagarela.
Eta goiz hartaz, udaberriko goiz hartaz atera, han ere hasier altuna egon zen, ze gelitu zitzaizun eta bal duzu asmoa jarraitzeko bide horretatik zerbait antolatzeko? Bueno, nik horra amua bota nuen, ez? Euskal Zinema Berritsua noizko, ez dakit nik, iruditzen zaidalako hitza eta batzutan berbatiak diren pelikula horietan ere, ez naiz betelanaz ari, ez naiz hitz egiteaz ari, baizik eta hitza erabiltzeaz motor bezala. Batzuek ez duten nahi, hitza interesatzen, osongi, zilegi da, eta film ederrak egingo dituzte hala ere, baina beste batzuetan iruditzen zait, gure potentzialaren zati bat ez ote garenari behar adina ez probesten, ez? Orduan reibindikatzen dut. Iruditzen zait, eskola bat sortu beharko litzatekeela, ez dagoelako oraindik ere ez dugulako aukerarik izan naturaltasunez zineman euskaraz inolako arazo edo planteamendu a prioristikorik gabe modu zinezko eta zineko batean euskara lantzerik izan, ez? Eta Nabel Arraiza, Hamaika Telebistako gure aurkezleak, zer dio gai hortaz? Hausnarketarako bidea jarri digula, arrazoi guztiarekin, bota dizkigu arrazoi gordinak, baina benetakoak, eta lan bat eman digula gainontzeko, Arkaitz, lana jarri diguzu, zinemaldia bukatuta gero, buruari hasiko gara eragiten. Hain uste dut, entrenamendu geruza ekstra bat behar dugula, agian. Zinean irudia eta soinua eta pertiga bere lekuan dagoen eta kanpoko zaratari sartzen ote den, hortaz oso pendiente gaude. Baina iruditzen zait, esateko moduaz eta ahoskatzeko moduaz eta isiltasunak murduzkatzeko moduaz, ez garela hainbeste arduratu. Hortxe, Arkaitze botatakoa. Urtzi, zuari zara Arkaitzi galdetu, nire postuak kendu behar diazu, markatu. Ez. Eta aipatu duzu Agurretxe beste, tartean. Gaur estrenatuko dute Euskal Zinemaren galan, esan dugu behin da berriz, joateko asmorik? Ez atzo ikusi nuelako, ordunik trampa egin dut. Ez. Galara joaten direnak ez dutela pelikularek ikusten. Edo galetara zoaz, edo pelikuletan. Uste dut Urtzik biak eginen ditula, edo ez? Urtzi supergizona. Bai, supergizona. Joan entzara? Bai, joango nez. Eta ondorengo bestarare bai? Bueno, ez dakit, bihar komentatuko dugu. Gogoraraziko dizut, bihar ere saioa dugula. Goizean goiz etorri beharra duzula. Bihar goizean itzengo dugu gaur gabekoaz. Biharkoa ikusiko dugu. Bueno, eta aipatu duzuen beste pelikula bat, Oke Arde, izenburuan jasua dagoena, ezta? Ikaragarria da, atzo gainera bi pelikula ikusi nituen bat Kanadako basoetan eta beste hau, eta biak ziren zuteekin lotutako pelikula, bazirudien zute bat pelikula batetik bestera jauzik hazi joala. Pospolo berarekin irekita piztutako bi pelikula ote ziren. Eta hau bada, ez da oso film isila da, kasuenetan, ez du, baina ez da inolako momentutan hitzen faltarik sumatzen, ez oso poetikoa da batetik, baina narrazio sendo badaukatzean laburra da. Eskertzen dena zinemaldian 85 minutuko pelikula izatea. Txugu luzeak, zinemaldi honetan. Bai. Eta maixulantxoa da, nire ustez, Oliver Lacheren pelikula. Pelikula hori urriaren 11tik aurrera zinearetoetan egongo dela esan digu Koldo Zuazoak, eta bihar saioan Koldo ekoizlea, pelikula horretako ekoizleetako bat, arekin indako elkarrizketa bat entzuna izango dugu. Ongi. Eta zeiru itzen zaizue pelikula honen irudiekin bukatzen badugu gaurko saioa? Primeran. Bai, ezta? Aurreratuko dugu pixkatxo bat lan honen irudiak ikusiko ditugu, eta badakizue, bihar gurean zita daukazue, Ez utxik egin, aio! Amador Coro. ¿Este es el pirómano? Sí, es este. Así que mató a luz. ¿Y le van a dejar salir? Hola, Mai. Mira, pasa con nós, está condenada. Amador, tens lumeo. Pois eu estou bem contente de que estés na casa. Algunhas rebolas están secas. Serán o cancro. Ocho, bonito. Claro.